Epa. Epai. A ver, non dago nire musia. And dago. Let's get this party started, shall we? Non dago dena. Denoi. Ustioi. Semoidus. Alright. Quasi. Haga Echeverría. Semoidus. Ciao. Oh, bueno. Ah, markatu, Baina azten ari naiz. Ez da zer normala da. Zer da musia, zer da nire ahotsa, baina artean ondo, dena ondo, dena bat, dena txarra, dena gaizki, nola da dena. Ondo ala ez. Ondo ala ez. Dena ondo ala ez. Let's check this one out. Non dago. Hemen dago. Camera. Get this guy up here. Kaixo lagunak. Azten ari naiz. Eta zer moduz zaudete gaur. Ondo. Dena ondo ala ez. Dena ondo ala dena txarra. Zer moduz? Nor dao? Nor da freaking hau, guys. Zer moduz, zaudete. Ondo, espero dut. Hemen gaude. Berriro. Beste egun. Beste zuzenean. Gaixozkot naiz. Estatu batuarra naiz, eta hemen nago animo gazte euskararekin aurrera. Hombre, mi esker player. Zer moduz? Jarraitu nazazu mesedez. Jarraitu nauzu player bi bat, sortzei bat, bi bat. Kaixo, gafotin, zei moduz Ferrano, zer moduz? Enarra, mi esker laiki agatek nire zuzenean. Oso jatorra zara. Venga, irintzi bat zuretzat. Gaixozkot, gauro sartzen naiz zu ikustera. Hombre, jaio, mia eskera, irintzi bat zuretzat. Asko laguntzen dit. Oh, player, beste irintzi bat zuretzat. Mi esker ni jarraitzeagatik. Zu nire lehen jarraitzaia gaur gauean. Posten naiz, benetan. Pozik nago. Bueno, gaur beste joko bat dugu. Oraintxe, falta 28 minutu, falta dira jokateko, azteko gure jokoa, lehen jokoa. Kaixozko, jarri bereizinak arene zezko, ok? Zein abestea nahi duzu? Zein arene zeiaren abestia nahi duzu? Kaixo igone dub, zenbat urte daramazu euskara ikasten. Jaio, urte bete eta erdi daramatzat euskara ikasten. Duela urte bete eta erdi Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikastera. Eta orain nire bigarren ikasturtean nago euskaltegian. Donostian bizi naiz, baina estatu batuarra naiz. Venga, eta segeago. Beti azten ari naiz Mikel Laboerekin txori. Reala bezala. Atletik ere bai, ez da? Atletiko partiduak azten ari da txorirekin, ez da? Bai ala ez. Salvadorren eriotza jartzerik bai?
Zer da, ez dut ulertu player. Jarri bereizezinak. Vale. Haren izai nahi badazue. Haren izai. Txikia nahi badazue? Nahi badazu txikia? Hori da, noski. Beti txikia. Hau asko ikazu, baina oso abesti polita da, baina batzuetan zerbait desberdina entzun nahi dut. Normala da, ezta? Jarri bereizitzinak. Haren ezeiaren abestia da bereizezinak. Kaixo Scott, ez daki deia jarri nahiko zenuke poseren galurre kanta jertzerik. Shabatuz, 2008 esker ni jarraitzea gatik. Irintzi bat zuretzat, benetan asko laguntzen di. Serrano. Da galurra of joy, norena da. Serrano. Norena da besti hori. Posaren galurra. Ok, orain haren izei. Goazen. Non dago nire. Hau da nire Spotifyeko playlist. Kaixo Scott izena du. Jarraiten nauzazue nire playlist. Hemen Spotifyen nahi badazue. Eta jarraitu nazazue nire hemen TikToken. Datos random eta under bost bezala. Mi esker lagunak, jarraitzi batzuentzat. Zer gehiago? Izei? Zer dao? Ekaitz, bide horreta, ongi etorri. Zer gehiago? Shabatuz, bime, Izei, Massive version. Mi esker ni jarraitza egatik lagunak, goazen. Let's get it. Etarra, magikoa. Autobus magikoz bai, niri zerrendaren daude. Zurekin batera, goazen. Igor! Ongi etorri Igor urreta, mi esker ni jarraitzea egatik. Autobus magikoa. Zein abestia nahi duzu autobus magikoan? Bero, zenbat urte pentsatzen ari zara, jaio? Zenbat urte pentsatzen dituzu? Asmatu. Zer nor dao? Tesoro. Kepa. Hombre, mia esker ni jarraitzea gatik. Zuere bai, ane? Guazen. Zein abestia jarriko dugu horrengoa. One more time. Badakizu one more time? Choron beats. Hemen dago. Oso abesti polita da pentsatzen ari. Txikia haren ezi. Haren eziaren abestia da bereizezinak. Eta gero autobus magikoa. Oops, we forgot, what was the last one? Crap, this one. We'll do Autobus Magikoa next. I'm not gonna do that. I'll just remember. Hari posaren gaiura. Zurrekin batera. Hau da, Euskoti Irratian, Euskal Herrian gaude, zuzenean gaude. Zurekin batera. Hombres, si alguien aquí en el chat quiere trabajar conmigo y ayudarme a cambiar canciones, niri zuzenean baterak, mensua bat eman mesedes. Suerte ipernako bidean. Suerte.
lurrako bidean. Okay? Eta jarraitu nazazue, mesedez, nire euskara ikasten laguntzeko. Entzun banezake. Oops, what am I doing? Banezake. Sustrai berriak, ezta? Berriak, hori da. Norena da abuela maitia? Gatibu? Norena da. Ez dut gogoratzen. Betirako? Hori da. Hau arenezei izan da eta orain jarraitzen ari gara Lilekin guazen. Hau da One More Time, Euskadi Irratien. Eta gero, zer? Autobus magikoa ez da? Guaz. Zu zara? Nahi badazu? Hogeita minutu falta dira azteko gure lehen jokoa. Kaixo Skoten. Kahutz. Guazen. Begira. Ondago. I'm just for you. Ondago nire Kahutz. Interesgarria da. Oso interesgarria da. Badakit non dagoen. Iri joakoen gela. Joko gelan dago. Noski. Ta orain, zer gehiago nahi badazue. Jarraitu nazazue, mesedez. Opari eman eta zure abestia lehenengoa egongo da. Garitxu mia esker ni jarraitzea gatik, garitxu bat, irintzi bat zuretzat, nor gehiago. Garitzen. Okay. Entzun benazki, okay. Jarri berreto. Abuela maitien, non dagoen, betireko, zer hasi zara egiten. Bueno, TikToker profesionala naiz, estatu batuarra naiz, Euskal Herrien bizi naiz, Donostian zuzenean bizi naiz. Mi esker partekatzea egatik nire zuzenean izei, partekatu nire zuzenean mesedez. Hemen euskeraz bizi nahi dugu, euskeraz hitz egiten dugu, gauero. Horregatik duela urtebete eta erdi Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikastera. Eta hobetzen ari naiz egunero, zuzene bat egiten ari naiz eta orain nire helburua da euskaraz hitz egitera eunuko zuek bezala. Baina nire denbora hartzen ari naiz euskararekin. Baina topean nago, benetan. Tankete! Amalao, mi esker ni jarraitzea gati, txapalduna zara. Nere herrikuak. Zelan maki, aitxetama, zu makina zara. Makina zu. Edurne, zer moduz, Edurne! Nahi badazu bilatu nire playlista Matxin Salto deitzen da Spotifyen? Zer da zu playlist, Edurne? Nola izena du? Ondago Edurne. Ni herrikuak autobus meheko... zer moduz, who's this diva? Zer moduz? Nola izan da zure eguna? Non dago Edurne, joan da? Hemen dago. Ni harrite respondera. Venga. Kaixo. Jaio. Mi esker. Jaio galdetu dit zenbat urte dituzu, Scott?
eta esan diot esmatu. Eta jaio esan dit, hogeita amasei. Mila esker. Baina ez, berrogeita lau urte ditut. Baina vampiro naiz. Aguakate asko erabiltzen ditut gauero. Ire begirerekin. Horrela gaztea paretzen ari naiz. Baina benetan, mila esker jaio. Irintzi bat zuretzat jaio. Partekatu nire live mesedez lagunak. Hemen gaude elkarrekin. 16 minutu falta dira hasteko gure lehen jokoa. Joko berria daukat gauro zuentzat. Mario, mi esker partekatzeagatik nire zuzenian. Hombre, con más de 10 amigos? Mario, irintzi bat. Irintzi bat, bi. Irintzi bat. Iru. Irintzi bat Mario entzat. Come on guys, count them off. Lau irintzi Mario entzat. Eta bost irintzi zuentzat Mario. Te orain, txalo bero bat. Bost balio du. Oso jatora zara. Nerea, mila esker. Irintzi bat zuretzat. Galdera ona, Real edo Atletik? Barkatu, baina ezin esan dut. Hementxe ez, barkatu. Scott, zein da kodigoa? Bueno, presa odete kodigoa ikustera. Bueno, berriro lehenengoa, zer egongo da gure hurrengoa abestia. Bereizizinak. Guazen. Hau da, Euskoti irratian. Eta jarraitzen ari gara, haren ezaizekin. Hau da, bereizizinak. Guazen. Euskal Herrian gaude, zuzenian gaude. Eta ni Kaixo Scott naiz. Estatu batuarra naiz, eta euskara ikasen ari naiz. Zuenekin, guazen. Punto. Heme, TX, mi esker ni jarraitzea o partekatzeagatik. Ainoa, zuere bai. Irintzi bat zuen zat. Nor dao. Punto, zer, nola ez, zein da zure izena. Dora emon komunista. Hogeita iru. Guazen, mia esker, Dora. Zatzuza. Batzuetan ez dute ikusi zure komentarioak. Musika egitera jokoak zuzenean nago. Gauza asko laude nire orden gaioan. Orduan barkatu. Baina pixkanaka. Ondo pasatzen ari gara. Abesti polita da. Kilometro, venian asko gustatzen zaita haren ezeien konzertura joan. Asko gustatzen laideke haren ezei konzertura joan. Energia asko dute. Eta nire ustez zerbait polita izango laideke. Ondo pasatuko du. Zuenekin. Tata, okay. Asko gustatzen zait Tata. Guys, gotta get in line. Sorteo da. Horregat, askerak asko daude.
Orduan sorteo da. Bueno. Urrengoan. Os txaron bit, asko gustatzen zait. Baina urrengoan, betirako, ETS. Sorry guys, sorteo da. Betirako, etxe. Ok, prest zaudete? Kodigoentzat, goazen. Begira. Background berriro, berria. Polita da? Non da nire arpegia. Hau da nire arpegia. Gustatzen zaizu? Cool, ha? Kaixo Scott naiz. Euskaraz bizi nahi dut. Gauero zuzene bat egiten ari naiz zuenekin. Euskara ikastera. Guazen. Hemen dago kodigoa. Kahootzen kodigo hemen dago. Guazen lagunak. Ikusi duzu kodigoa? Ondo ikusi duzu? Hori da. Nerea prest dago. Okay guys, let's get into this. Tata nire zuzenean dago, baina hurrengoa pozaren gaioa izango da. Denbora asko daukagu. Jarraitu nazazue lagunak. Mi esker etortzea gatik, Kaixo Scott naiz estatu bakorra naiz. Ipinitate, donde estás? Zuk baita benga, jaja. Galdera bat, nongoa zara, Pablo, estatu bakorra naiz. Bideo bat egiteko dut nola euskara ikasten ari naiz. Urduan, jende asko geldetzen didate, nola ikasten ari naiz euskaraz. Orduan bideo bat egingo dut laster. Norbait, zer moduz? Ongi etorri, gaur ez naiz denbora asko ego. Bueno, lasai. Triste naiz, baina posten naiz batera, zu ikusteaz. Ondo zu, oso ondo, primera nago. Begira, jende berriak daukagu gaur. Helene, zer moduz? Posten naiz zu ikusteaz berriro, Helene. Chiquiarena, bai. Elena, acabamos de tocar esa canción, como duela bi abesti. Bakatu. Nortasuna norena bestia da, Nortasuna. Ez dut gogoratzen. Barkatuko nire zuzenean eta jarraitu nazazuen mesedez. Hau da nire euskera aventura. Heme prest dago. Lekitxo manda, zer moduz lagun. Zazu zara norbait? Lekito manda? Nordak? Arri, zu lekitxo manda ez da? Tanket, Amalao, Nerea, Manolo, norbait. Emme! Hori da! Hau etxe izango da. Eta orain jarraitzen ari gara autobus magikoan. Hau da pozaren gaiurra, goazen, Euskoti irratien.
Asko gustatzen zait autobus magikoa. Zuen? Gustatzen zaizue? Dena daukago ikasia, dutzon dela nagusia. Ez da herria berotu sortzen duten magia. Izugarria, hortzararen nostalgia. Altxatu dezagon herria, puta Espainia nazkagarria. Egun berria eta egin behar berdina. Eskutatu nahi digute gure bizitza goraren grina. Zasorgina, eta mesedez endatu dezagon gure ikurrinak aukiduen mina. Geroz eta gorragoa da bizitza. Dena guk egitea bera jartzen digun baldintza. Independentzia guk behar dugun hitza. Auki dezagon askatasunaren gitza. Eta gu, dena okerro da gola dakigu. Beste istripu eta beste diru gatigu. Geratuko garela esaten digu. Espainiaren porrotaz izango gara testigu. Eta preso gehienak dispertsatuta daude. Beste kilometro egiteaz prestatuta gaude. Eta nentzaude familiaren desira. Berso guztiei argi dezaten izan. Demona. Temazo da. Bueno, Elan. El Kahoot es un juego que jugamos cada noche. Pone preguntas y tienes que responder, es trivia. Pero está en euskera, euskera es algo. Pero estás bienvenido a aprender conmigo porque estoy aprendiendo euskera. No sé hablar euskera, estoy aprendiendo. Bueno, llevo 1 año y medio aprendiendo, así que he progresado bastante. No quiero fingir, pero estoy todavía aprendiendo. Pero sí, gracias por venir. Sígueme, por favor. Bueno, zenbat, okay guys. Zenbat denbora falta da. Barkatu, 3 minutu falta da hasteko. 3 minutu. Okay, gora Euskadi, oso ondo. Aintize, Susano Horia, oso ondo. Baina ez dakit zer jokoa da, lehenengoa. Euskalduna eta arro, hombre, Helene. Nire bai, arro nago. Nongoa zara zu, Helene? Naiane, Gipuzku zara? Gipuzkoakora zara? Jarri da lio. Orain, pozaren gaioa? No, hau da pozaren gaioa. Urrengoa bestia. Ezurti hiperniurak bidean, ipunierako bidean. Norena da, aldeztea. Ezurtea da. Hori da. Apa, aiora, zer moduz. Jarraitu nazazue. Kaixo Scott naiz. Uh-oh, what's happening? Come on, guys. Do not troll my game. Who is that? Sorry, guys. Itxun, ez dakit zer pasatu du. It's a bot. Pentsatzen ari naiz. All these ones. It's all these ones. Is none. Bota alduzu entratuko beriro, barkatu, Ondo? Bota alduzu sin querer, si te eché fuera del juego sin querer, entra otra vez, porque un robot ha entrado. Guazen, azten ari gara. Prest zaudete, lehenengorako prest, esan bai mesedez. Lekeitxo mando arri da. Helene, arri lekeitxo manda da. Gabon, Eider. Menos mal, enhorabuena, Eider. Un robot ha entrado en nire jokoa, baina orain dena ondo da. Ok, bai, kere bai, oso ondo, norgehiago. Lehenengorako prest esan bai mesedez. Kere bai esan du. Bereak mesedez, user, hola. Jarri. Bai, partekatu nire live. Stuart's here, what's up Stuart? Nire anaien hemen dago, gurekin. Stuart izena du. Jarraitu didazu? Nola esaten da?
Síguelo. Jarraitu didazu? No. Jarraitu him. Ja daukezu ratxa bat. Entzuten nauzu didazuet? Entzuten didazue bai ala ez? Entzuten didazue? I'm starting to doubt this. If anybody's actually listening to me at this point. Jarrai iezazue. Alright, jarrai iezaiozue. Ooh, that would have never guessed that one. Jarrai iezaiozue. Bai, venga, goazen. Lehenengoa. Okay, guys, prest zaudete. Idatzi, zein herri den asmatzen saiatuko zara. Pixka bat zaiak dira, ha? Atzo joko dugu joko hau, eta pixka bat zaia izan zen. Baina ikasten ari gara, oso ondo ikastera. Non dago, badakizue? Venga, que lekeitxo gana, hori da. Goazen lekeitxo. Non dagoen. Elegia areatza balmazeda da. Hori da! Jokolari batek ondo asmatu dut. Lekeitxo manda oso ondo azten ari zara. Goazen, bigarrena, idatzi. Nola izen du herria hauek, honek. Nola izen du herri honek. Okay, let's do this. Goazen, hau izan da suerte. Euskoti irratien. Eta orain jarraitzen ari gara norekin? Norekin? Sustrai berriakekin, banezake dago. Goazen, hau da Euskal Herriko lehen irratia. Euskoti irratia. Eta ni Kaixo Scott naiz. Goazen. Agurian izan da, hori da. Ine oso ondo. Lehen postuan zaude, oso ondo. Das huzo. Nola zein du. Nola izena du. Zein izena du herri honek. Zein izen du herri honek. Zein izen du herri honek. Idatzi. Altzaga da. Hori da. Nor da? Nineo, oso ondo. Okay. Lil, Charon. Urrengo abestia, lau sortzi, bi sortzi zero. Lil eta norekin. Eta, replay nahi badazue edo os. Zen abestia nahi duzue. Os edo replay. Zein izen du herri honek. Bilbao ez, barrikada, bi jokalariak ondo asmatu dute. Aukeratu dute. Bueno, asmatu dute. Idatzi dute. Neu eta lekeitxo. Os ondo. Os ondo da. Pasen. Zer moduz nire background, guys. Hau da nire arpegia, hau da Kaixo Scott. Begira, polita da, ez da? Cute. Ez da? Begira. Nire arpegia da. Polita da, ez da? Zer moduz? Atzo era bai zuela baina erantzun ez esan aldizoa, bai?
Andoain da, hori da, ez da gertu nire etxetik. Barkatu Eider, ez dut ulertu. Nor, Scott? Helene, zu majo zara. Majoagoa zara. Oso ondo, hau eusustrai berriak izan da, eta orain jarraitzen ari gara lau, sortzi, bi, sortzi zerorekin, hau da, oz, guazen, Euskoti irratien zuzenean gaude. Berriro, Eider, ez dut ulertu barkatik. ¿De dónde eres, user? Jarraitu nezazue, mesedez, estatu batuarra naiz. Ni neuk atzo irabazi zuela baina ez zuela bere izena esan. Ez. No, ez dakit nor izan da, barkatu. Ez. Beste joko horregatik beste joko egin dugu. Egin ginen. Ez dakit nor izan da. Zuere bai I don't have my mushus anymore, bai mushu mat zure zak. Oh, bestea, zonoate barkatu. Bazen. Baina gaztelanez da ari da? Edo euskeraz? Bai, euskeraz dago. Antes de mojarnos ya te kale, kaleta parke, hausua barne, merezi dau bizi jaken albada barre, bizi naio bakez, zuek bari nahi bez. Gaur jolasten dabil, abesti hobena da, ezta? Polita da? Nire zuzenduan jarrituko dute. Pixka bat nola esaten da. Nola esaten da, sucio, sasi, caliente da. No esaten da, caliente y sucio. Hau pasu nahiene. Hori da, beria da, baina gozen berrio, sortzigarrena. Zein herri da ismatzen zaietuko zara? Gozen, erraza da, come on guys. Jarraitu nazazue, opari Maitreya mia esker arrozoren zait ez dut ikusi. Stuart, come on bro, thank you so much. Amar Kafea, mia esker, Stuart, choose a song. Nire anai hemen dago, gurekin. Stuart Zuniga izena du, ni Scott Zuniga naiz. Jarraitu iau zaduzuzule, iu ez zaduzule ala. Berango da jokalari batek ondo asmatu dut norbait, noski norbait izan da. Malen oraindik bai, hemen dago. Jarraitu nazazue mesedez. Bai, Stuart. Marua mia esker, partekatzea egetek. Stuziekus, bai, any song, bro. But I'll just play, if it's not in Euskera, I'll play like, just a little bit, like 30 seconds. Because I don't want to kill the mojo. Berriz da, hori da, oso ondo, norbait eta... Malen, eta lekitxo manda, Malen, lehen postuan zara. Beti bezala. Zu nire bihotzen lehen postua zara. Benetan? Ninte, mi esker partekatzea gatik. Jarraitu nazazu, Kaixo Scott naiz, estatu batuarra naiz, euskara ikasten ari naiz. Bai, Markene! Eta orain jarraitzen ari gara replyekin, guazen Euskoti irratien. Bertiatua da. Ikasten ari gara, batzuetan zaiak dira, baina pixkanaka ikasten ari gara elkarrekin. Hori da, Helene, hau da zuretzat, Helene. Koxo Scott, abesti obenak
jarritzen ari da. Hau da, Euskal Herriko irratio bena da. Guys, I fixed it! Hey, I fixed it! Zer pasatu dut, Bilbo? Hombre, zer pasatu dut? Barkatu berriro, bai, badaki, Bilbo da. Bilbo eta Bilbo. Baina barkatu, ha? Pentsatu dut, aldatu dut galdera, baina ez dakit zergatik ez dut aldatu. Baina bihar o beste egunean, gauean, os lo juro, lo voy a corregir. Baina Bilbo edo Bilbo da, barkatu, benetan, ha? Zabalaeka, mira, eske ni jarraitzea gati. Irintzi bat zuretzat. Kaixo, fresko. Hey, ¿crees que yo invito a 4 lau sortzi, bi sortzi? No, baina. Galdera bat dut. Benetan. How do I say this? Gonbidatu aldut lau sortzi, bi sortzi, 0 niri zuzeneara. ¿Debo invitarles a venir a mi zuzenean? ¿Queréis? Bai esan. Porque si queréis, yo les puedo invitar a venir a hacer co-host. Sería cool, ¿no? Sería guay, ¿no? Guasen. Osondo? Insua bate mango diet. Insua bate mango diet. Irabili diet. Mi es que partecazzi gatti. Man, play this stuff and I get a lot of watchers. Play like the good old Gen X stuff and people are like jarraitu nazazu en Mercedes. Bidaliko, hori da, mira esker. Mezua bat bidaliko dut, diet ezta, Eider? Eider, nire anaia Stuart hemen dago. Stuart, Eider is like, she's my moderator. And she corrects all my basks. I make a lot of mistakes, so she kicks all the people out, like all the racists and the troublemakers, and she helps me with my basque. Mikel, el burgo da hori da, nori izan da. Lekitxo, hori da, lekitxo lehen postuen jarraitzen ari zara. Mikel, mi esker ni jarraitzea egatik irintzi bat zuretzat. Jarraitu nazazu Mercedes, kaixo skot naiz. Mexiko berria jaio nintzen, baina Utah eta Texasen hasi nintzen, eta orain Donostian bizi nintzen. Zuek nongoak zarete? Nongoak zarete? Esan nun zozuen jarraitzen ari gara. Hoi hartzun? Ez da irruti, ondoan dago, izaskun. Norbait nire klase euskaltegian, izaskun izena du. Bro, mi esker partekatzea gatik nire live. Benetan, mi esker. Getxo, oso herri polita da, ezagutzen dut. Peneko, hombre, mi esker ni jarraitzea gatik, irintzi bat zuretzat. Partekatu nire live zuen familiarekin eta zure lagunerekin. Partekatu 10 aldiz eta zure bestia jarriko dut lehengo. Horrengoa. 10 aldiz. 10 aldiz partekatu nire zuzenean eta zure abestia jarriko dut horrengoa. Makina zara zuen baraltuna.
Jasa, okay, jasa. Hori da. Zera bestia nahi duzu, jasja. Hori da. Kola, bainat, bai. Mezu eman, benetan. Hemen, niri zuzenean. Orain nahi badazu? Zure artista zara, ezta? Zu artista zara, ezta? Ben ber? Mentzua bidali. Mentzu bat bidali, mesedez. Zorienak, zure euskara. Maraltuna, mia esker. Esateagatik. Danemoengatik. Jarraitu nazazu, mesedez, maraltuna. Niri edakaslea izango zara. Lekeitxo manda, behai. Ados nago. Hasta naiz musikan. Oso ondo, hombre, egingo gor. Bilbo da. Iñaki. Maraltuna, mi esker. Irintzi bat, benetan. Ongi etorri niri mundura. Live hau gustatzen bazait. Hombre, matraia. Irintzi bat. Jatorra zara hori azatigatik. Negar egingo dut. Bengo garain. Okay, bat gara. Hau da bat gara. Bazen. Asko gustatzen zait lau, sortzi, bi, sortzi, zero. Horregat, asko laguntzen dit zenbakiarekin. Euskarako zenbakiarekin asko laguntzen didate. Atxu. No, baino benetan. Ja, ze saltzen dauz. Zein abezi nahi duzu, jajaz. Nola izena du? Utitu lertu. Urdai bai. I'm gonna send you a message. Zein abestia. Abestia. Nahi duzu. Oh, abestia da? Urdai bai? Hey Stuart, if you want to come and help me on my show, that would be awesome. Amaia, mi esker ni jarraitzea gatik. Urdai bai? Saltzen. Zer gehiago? Keeps moving. Hemen dago, haha. Hori da, mia, esker, lau, sortzi, bi, sortzi, zero, eta orain jarraitzen ari gara, xero eta xun hartzen nerekin. Urdai bai saltzen dauzua bestiak izena du. Hau da, kaixoskoten, euskote irratian, Euskal Herriko irrati hobena. Guaz! Mia esker partekatzeagatik niri zuzenean. Uxen malen, lehen postuan jarraitzen ari zara. Unaxe, mia esker, ni jarraitzeagatik. Vamos, Harry! Bazen, hemen zer dauz lekistarra. Bai, bueno, Lekeitio asko gustatzen zait, oso herri polita da. Nahi badazue, zuzene bat egingo dut Lekeition. Nahi badazue, zuzene bat egingo dut Lekeition. Idea ona da, ezta? I like it. Not too bad.
jarraitu nazazue. Nire euskara ikasten laguntzeko. Euskaraz bizi nahi dugu eta euskaraz hitz egiten dugu nire zuzenean. Beti bakarrik euskaraz. Ane, mia esker, txapalduna, irintzi bat zuretzat. Champagne begi, mia esker partekatziagatik nire zuzenean. Tata! Horrengoa da. Hiru galdera falta dira. Bukatzera. Oier Zabala, mila esker ni jarraitzeagatik, irintzi bat zuretzat. Nice song! I love it. That was a cool song actually. Also, besti polita da. Eta orain jarraitzen ari gara Tatarekin. Hau da, zure atzetik. Es el Tato otra vez. Malakia remixes, yeah. Zenbat lagun zenbat gau, zenbat negarze zenbat min, zenbat malko de gratis, zenbat dien ez dakitz, zenbat lagun zenbat gau. Markel, mia esker ni jarraitzeagatik. Zein abesti nada zuen nahien Chill Mafiaren abestia nahi bat duzu. Oh, yeah. Okay. Nola esaten da, it's different. Ouch, ouch. Minte! Mi esker ni jarraitzeagatik. That's what's up. Irintzi bat zuretzat. Zu nire idolo zara, Malen. Baina zer ezberdina da? Okay. Saludo, Chucky, mesedez. Abestia da, Chu? Oh, Elene, zu ere bai, maite zaitut, Gabon, ondo loin. Ikusiko gara, bihar arte eta ikusiko gara. Yeah, I'm from the United States, Silve. Born in New Mexico, raised in Utah, lived in Texas. Moved here a year and a half ago, studying Euskera. Because I love it. My last name is Bath, Zuniga. Where are you from? Where are you from, Silve? Oh, slow down. Okay, getting freaky. Musikari alzara. Mesua eman mesedez. Mesua bat eman. Mesua bat dabiltza. Mesua bat dabiltza mesedez. Beste bat egingo duzu, bai. Beste bi. Hau da gure lehen jokoa gauean. Okay, azkenerako prest, guazen. Nor izango da gure lehen irabazle gauean. Azkenean, guazen. Hola, cao, sin lactosa, mia, esker ni partekatzeagatik nire zizenean. Jarraitu, guys, jarraitu. I'm from the Basque Country, but I would like to travel someday to the USA. Where are you from? Silvete oso ondo inglés egiten duzu. Bueno, idatzen ari zarete. Jarraitu nazazue, Silveti. Jarraitu nazazu mesedez. Doraemon? Okay. Nor da gure lehen txapalduna. Hirugarrena. Txalobero bat? Emerentzat. Eta bigarrena lekitxo manda. Bigarrena eta gure irabazlea. Malen da. Irintzi bat zuretzat Malen. Oso ondo. Guys, Malen's taking this away. She's serious about this. Seriosoa da.
Serioa da, begira. Malen. Eider, badakizu nor izan da gure hirugaren txapalduna? Eider, ez dut gogoratzen. Baina, bueno. Okay, guys. Zenbat denbora. 3 minutu. Eta hartzeko dugu berriro gure urrengo jokoa. Come on. Let's get some 3 minutes on the clock. 03. Guazen. 3 minutu. Oso ondo. That's what I like to see. Ondago. Okay, joko berria daukagu popkulturaren erronka. Let's go. 3 minutu. Hemen dago kodigoa. Bueno, hitz egiten dugu pixka bat. Saluda leirearentzat minte. Ez dut gogoan nik ere ez, bai. Bueno, ez da ezer. Malen izan zen, a lo mejor. Markelmun sartu. Let's get the other one up here. Let's do this. There's the código. Ipicity manda. Let's get another screen up on here, so you can see the music too. Let's do that, yeah. Idea ona da. Bazen. Oso ondo, eta orain jarraitzen ari gara Chill Mafiarekin. Hau da, mereziote Euskote irratian, zuzenean gaude Euskal Herriatik. Here we go. Get these guys up in here. Beto. Hey Stuart, are you there still? No. Mereziote. Okay, guazen. Zerbait gehiago. Kodea albezia edo taldea da. Markelmu zer da Markelmu? Free Markel. JK mai bat zue? Jarri beste abesti bat. Zer nahi duzu bainat? Barkatu, ha? Barkatu. Hori da. Hemen dago kodigoa. Zu Markel zara? Ander? Ok, minte. Beste 3 minutu galdetu diot, minte. Guazen, minte. Itxasten ari gara. Abesti kantu askeara kartzen ari naiz orain. Ok. Guazen, prest nago. Zer entzun nahi duzue? Ok. Markel gurekin. Ok. Hori da. Gurekin. Ez dut ezagutzen, oso ondo? Silibito Records, ok. Zein abestien nahi baduzu Silibito Recordsen.
baina zer abesti nahi duzu benak. Dale Smith. Era Smith. Ok, taldea izena eta abestia izena behar ditut. Besteak, taldea eta bestia, biak behar ditut. No me dais vos el grupo y la canción, los nombres del grupo y la canción, no lo voy a escribir porque después no lo encuentro. Aquelarre, guasen. Otapunk. Kaleko musika. Guasen. Hori da, hau izan da Chill Mafiera, zurekin gabe mereziote. Eta zuenekin gabe tristea nago. Eta orain jarraitzen ari gara Zilibito Records Aquelarrerekin. Guazen, Euskote irratien. Euskal Herri irratio bena da, guazen. Baladak no, Aquelarre. Esan duzue. Hemen dago, guaze! Markel gurekin hemen dago. Venga. Man, you guys are screaming after Markel. Okay, I'll play Markel next. Pondré Markel. Si partekatu nire zuzenean, 10 aldiz. Eta Markel jarriko dut orain. Venga. Partekatu nire zuzenean, guazen. Markel. Ondago Markel. Free Markel. I'm so confused. Hola Markel. Markel, guazen. Markel. Hemen dago, oso ondo. Baina zain zu zara, Markel, nor zara. Markel, zu nor gara, Markel. Bai, zugito, baina zu nor zara, Markel. Zu ez da artista? Man, I'm so confused. Nor zara, Markel. Oh my god. Eider, explica tu Mercedes, nor da Markel. Ai, baina, nor da Markel. Ha, bai? Lekeko grande bat? Benetan? Markel leketiko presidentea da, leheneneko alzara? Ok, Markel. Markel, partekatu nire zuzenen zure jaratzailearekin. Eta zein abestia nahi duzu, Markel? Guazen. Prestaudete? Markel ez da. Ok, lehenengoa, guazen. Kaixozkoten, kahutzen, guazen. Lehenengoa da. Pop quiz, guazen. Txekak burubitzen nataz? Ze abeslariak abestu zuen Someone Like You, Lady Gaga, Beyoncé, Adele edo Katy Perry. Zerik entzuten ari. Okay. Sorry guys, you asked for it and I'm delivering. RNC rekin jarraitzen ari gara. Guazen. Vamos. Uxue oso ondo azten ari zara.
Barkatu, ha? Bai, hor. Markel gurekin dago. Zen moduz, Markel. Zenbat urte dituzu, Markel. Markel, zurekin hitz egin nahi dut. Zenbat urte dituzu. Esan, mesedez. Kokatzen antza baina eroskitua. 16 urte dituzu? Eta leketiokoa zara? Benetan? Okas, bai. Baina zergatik zu lehen dakaria zara? Zergatik zu presidentea zara? Lolekixera da? Ni famatuen naizelako, zergatik. Ez dut ulertu. Divorziata dau? Esa gente ezagutzen dut kuadria hortakoa da. Kuadria da, ez da? Bai. Eketioko drogadiktua da. Okay. Amama zaharrak laguntzeagatik. Kontuz, Markel. Eider hemen dago. Bengo, ondo. Lasai. Beste galdera bat zuretzat, Markel. Zer da zuzene hobena TikToken? Zein da zuzenean onena TikToken. A ver, chavales, no inventéis. ¿Cuál es el mejor en directo en TikTok, Markel? Hori da. Irintzi bat zuretzat, Markel. Egia da. Galdera erraza izan da. Markel mu paga el child support. Benetan? Bueno, responsable. Es muy responsable. Chavales, vi a reunión en el baño. Oh boy. Seguido al azul. Bueno, parte tu nire live. Hogeita aldiz eta te sigo. Segitu al azul. Parte tu nire zuzenean. Hogeita aldiz. Guazen, benetan. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Hortzi. Bederatzi. Hamar. Berriro. Bat. Bi. Hiru. Lau. Aha, lau. Beros. Amasei, amazazpi. Sortzi, amaratzi. Hori da, te sigo, Markel. Hori da, zure jaratzaia naiz. Solid right. Lokaleko lehiotik entzuten ari gara. Uxue, oso ondo jokatzen ari zara. Bazen. Roar, bestiaren interpretea nor da. Katy Perry, Ariana Grande, Lady Gaga edo Rihanna. Martina, J. Martina, zein bestia nahi duzu. Zurekin batera, barkatu. Nice, Euskal Herriko Green Day da. Ciao.
guazen. Uxue oso ondo lehen postuan jarraitzen ari zara. Jarri eusko gudariak, zein abestia nahi badazue. Zenbat aldiz aurkituko nuke zure usainaren oroitzapena. Zein abestia. Non dago Beñat? Beñat zein abestia nahi duzu berrira? Jota Martina. Baina zein abestia. Taldea izena eta bestia izena behar ditut. Biak. Mesedez. Zenbat aldiz asmatuko nuke zurekin egoteko aitzaki bat. Zenbat aldiz entzungo nituzke zure Penauatxu. I don't know what that means, guys. Jota Martina, zein abestia. Baitira zurekin batera. Binete beti sos primeran. Elkartuko gara berriro gure Zu primeran zaude. Zabalduko ditugu besoak besarkatuz gure animak. Eta ez puti enebalaren zu. Amestuko dugu gauean oraindik gelditzen zaiguna. Egunako beak baitira zurekin batera. Zurekin batera. Bai, Uxue oso serioa da. Uxue kendu Kahoot winner. Bueno, Uxue muy fuerte da. Ed Sheeran da. Uxue lehen postuan jarraitzen ari zara. Zabalduko ditugu besoak besarkatuz gure animak. Jota Punk. Gauean oraindik gelditzen zaiguna. Egunako beak baitira zurekin batera. Zurekin batera. Jota Punk. Kaleko musika. Elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak besarkatuz gure animak. Amestuko dugu gauean Ez dut ulertu Jota Punk. Kaleko musika agian. egunako beak baitira zurekin batera. Musika. Zuekin batera. Hori da zurekin batera eta orain jarraitzen ari gara suntu jarraitu. What am I doing? That's a podcast. Ez dut ulertu. Bueno, aldapan gora zergatik ez. Guys, I didn't understand that one. You gotta give me stuff that works. No, I already heard that 2 times. Bi aldiz gauean. Ani arkon, jarraitu nazazue, mesedez. Estatu batuarra naiz. Mi esker, Josu. Partekaz, os kanta erabat. Os, beriro? Beriro minte? O bibos, mi esker ni jarraitzea gatik. Hiru aldiz entzuten dut os. Barkatu, irintzi bat zuretzat. Sorry guys, I got a lot happening at the same time. I'm getting the hang of this. I need somebody to change the game for me. Ipini eusko gudaria, okay. Zein abestia nahi duzu. Egal egiten. Eusko. Plin manda, usen malen, eta use, Honetan da.
Mi esker oparientzat hori izan da. Ale, mila esker, benetan. Zuen ondago. Berdinduak zaude. Malen, User, Malen, Uxue, eta norgehiago. Errezak daude Uxue, Plenien manda eta edo User Malen. Kamilzu ere bai. Bueno, hiru galdera falta dira. Denbora daukazue. Paco Pile euskal beste famosoa. Bazen, nik aixozkoat naiz, estatu batuarra naiz. Gaur zuzenean bat egiten ari naiz zuenekin euskara ikastera. Pixkanaka hobetzen ari naiz euskararekin. Arratxak asko egiten ditut, baina ez da zergatik. Horregatik, one of these days I'm gonna memorize this. Akats hitz eginez egiten dira eta eginez ikasten da. Eta orain jarraitzen ari naiz Joseba Tapianekin, Eusko Gudariak, guazen Euskoti irratian, zuzenean gaude. Irrintzi bat entzun da goiko tontorrean, guazen gudari danok ikurriñan atzean. Jarraitu nazazue lagunak, kuadria benetan jarraitu nazazue. Guazen gudari danok geura berria zaintzen. Mi esker ni jarraitzegatik. Markelen cuadrilla, jarraitu nazazue, Mercedes. Hombre, estáis aquí chateando, por lo menos, ¿ah? Sara, mia, esker ni jarraitzegatik. Hori da. Nor dago. Hori da. Gurea berri lastanak deiegin dauzkuta. Bi eun eta bi, mia esker ni jarraitzegatik. Txapalduna Sara. Norgeago. Arratiaren Dale tu bro, txaro dau Google tapuatetas ez dau. Se robo. Lekitxon tetitas preferidas etander baiaran. Lekitxon eskoloa suferi famous street. Txoba minte, uxue falten naitxa. Aiora bizi, minte. Minte, no me jodas, ez dioten. Bueno, ikasten ari naiz. Olgita, jarri hartzak aizkorana, ok? Usen Malen, oso ondo. Hartzak, aizkorana. Ez da inor sartuko bizirik garen arte. Agurrin txorta maite, gomutagarria. Arratiako mutilen garaitzaren tokia. Ez da sartuko inor, ez Euskal Herria. Zei urtean izan zen Rosalarien mota mami kaleratua. Hori da, txalo bero bat, Eusko Gudaria, Joseba Tapia, eta orain jarraitzen ari gara Aizkora rekordzekin hartzak izena du abestiak. Horrelakoa da bizitza? Galdetzen no idurrito. Like this. Sigo siendo un fracaso. Repete la botella de la litera en el cerebro. Por eso no sigo la guardia civil. Dale beste kaput bat bakarrik minteazia holan irabazten badao. Un pincho de tortilla. Un pincho de tortilla. Vidalita colora shimelak. Zure begiak zure hau. Esaten dituzten gezurra. Salatzen dituzte baiauna. Zure bihotzeko Martina, bai. Tiene
baina beste nahi duzu. Gure salada ostateko, polvo de agua, vainitas del huerto. Replay eta Oz berriro, guys, you love them. Gonbidatuko dut diot lau sortzi, bederatzi, bi eta zero niri zuzenean da. Ordan asko fans daude niri zuzenean. Ok, hiru galdera falta dira. Obibos, jarraitu nazazu, Obibos, zu. Wakaso, jarraitu nazazu. Camille Chopin, zer moduz? Tu vas bien? Éphémérideak. Ah, ok, d'accord. Super. Ça fait plaisir de te voir. Ongitori, nire zuzenera. Check boys, à demain. Abestiada. Bi galdera falta dira. Soñó con la nescacha de mi corazón. Le pido un musucho, nunca dice que no. Jarri la seko de J. Martina. Beste zerbait? Bueno, efemerideak azten ari gara efemeridearekin, eta gero. Atxu, mini esker etortzeagatik. Obibos, jarraitu mazale, mini esker. Benetan. Uxe kolabora eta Twitchen segitzen duzku. Bro, edo zer etxu zue historiez ikasteko. Gertate lertu. I should probably not try to read all these, there's too many. Guazen. J. Martina. Ez dute ezagutzen. Let's check this out. Like it already. Okay. I like it. Yes. Ooh, that key was keys. That's a real piano, guys. Piano benetan. Okay. Nice. Bateria elektronika user malen txapalduna zara berriro. Zanke, bigarrena zara, hombre. Oso ondo jokatzen ari zara. Benetan ez da plan ña manda. Zere bai, baina malen irabazlea da. Ok, azkenen jokoa. Bazen, iru minutu daukazue. Estetika preferida. Dicho, izan berriro, ñe. Manda. Horrela, ñe, manda. Here we go. Presaldete. Kontuz. Galeta. Cookie bat nahi duzue? Nork cookie nahi du. Esan bai. Nork cookie bat nahi du. Nork cookie bat nahi du. Esan bai. Berriro. Norbait? Atxu, bai. Atxuk, cookie zuren zan, guazen. Bezaude? Abre la boca. Bez? Guazen.
zaudete? Bazen, azten ari gara. Jarraitu nazazue mesedez, lan asko egiten ditu zurentzat, zure placerentzat. Cuando 2 personas más me siguen, yo voy a empezar el juego, pero 2 personas más me tienen que seguir. Bazen. Beste bi jokalari jarraitu nazazue mesedez eta hasteko jokoa. Eta orain, bazen. Hemen dago. Hori da. Eso si lo dices en castellano. Hombre, asko hitz egiten dute euskeraz. Baina jende asko hemen ez hitz egiten euskeraz. Unemployment final pass. Asielon pro. Asielon, jarraitu nauzu? Asielon, jarraitu nauzu bai ale. Galdera. Horita da. Hori da. Esker, hori da. Iritzi bat zuretzat. Hori da. Gaudi maybe, Morena da, Selena Gomez, Taylor Swift, Carly Rae Jepsen, edo Miley Cyrus. Carly Rae Jepsen da. Ez dakien. Camil, ondo azten ari zara. Azkelmo Swifti zara. Gerituko. Urra eta bizimodua, kontzientzia bala puntua, baldintzak gehiegi pisatzen Hori da. ezin badaiteke aldatu. Eman dizkidate soka, nire burua lotzekoak, eta oraindik ez da bukatu. Horita da. Uda honek nauzeak atu. Suga zita ledeka bestin zuen Suga, Maroon 5. Nik hobetzen ari zara, ene. Horita da. Zenbat gehiago. Hombre, Amore entzun nahi dut. Euskaraz dago, Amore? Josu, mila esker nik jarraitzea gatik, mila esker nik benetan. Breaking Bad, asko gustan. Ni fanboy naiz, Miley Cyrus fanboy naiz. Benetan, Amore, J. Martina jarraitzen ari gara, asko gustatzen zait. Bere musika. Googlen, línea mesedaka, hitza desde cuando inventaten dau. Ipish manda. Nor da Ipish. You guys are having your own little thing, man. You guys need to get a WhatsApp group. Real. Do you guys have a WhatsApp group? Beste izan zen Taylor Swiften Red diskoko lehen singela. I knew you were trouble, all too well, we are never ever ever getting back together, or 22. Badakizue?
ala ez. Ni ez naiz Swiftie. We are never getting back together. Dark Horse beste norke bestu zuen. Rihanna, Katy Perry, Juicy J, Selena Gomez, edo Ariana Grande. Venga, okay, I like it. Y burrito, venga. Nola hasi zen guztia nola entzuten diren oraindik tiro hotxak mendietan itxasaldeko ekaitza egindako ametsa zer geratzen da orain, zer geratzen da orain. Ez daukat gogoan nola hasi zen guztia nola entzuten diren oraindik tiro hotxak mendietan itxasaldeko ekaitza. Nor da Ben Harto? Ben Harper, oh man. Guys, Ben Yard. Euskaraz da? Bai ala ez. Euskaraz ikasten da? Parean eseri zaidan eska horrek ez dakit berak daraman jertxea erantzini hola beste bati barrurantz begiratzen du berak leiotik Baina neo. alako kotxe Baina euskeraz dago? baten maitatu zuen This guy's not singing in Spanish. kotxe gorrikoak ikusi du kalea gurutzatzen bihotzak sortu egin dio geratu da eskerrak Okay. Kami pokoa hui. beste norbaitentzat norbait ordea nahi gabe ukitzen dio elkarri efemeridea Agurtzen. Urten irabazi zuen Sam Smithek Stay With Me abestia Grammy bat. No importa jarri Taylor Swift. Hombre, Taylor Swift oso artista ona da. Realmente euskeraz hitz egiten dugu, Oso ondo. Vale. Musikariak pixka bat kalkamarte. Hobeto da, Eide? Hobeto dago? Protein kabut bat euskal kulturenia. Proteinak. Kami. Hobeto mi esker. Nik ez, baina ez asko gustatzen zait como suena iparraldea, euskaraz iparraldea. Baina ikasten ari naiz, nire euskara maila gutxia da, baxua da. Paule, lehen postuan zaude, oso ondo. Banoia? Banoikoa zara? Horrengoan gehiago. Ni zabot zobaten nahioa. Zer da zabot zobaten nahioa? Noia. Ni zobaten noia. Jarri poste. Paule. Balen, lehen postura horreratu zara. Biziki ona zire euskeraz. Biziki ona zire euskeraz. Banoa zobarlo egin. Ondo lo egin, minte. Agur, mi esker etortzeagatik. Bihar arte, Benetan, mia esker etortzeagatik. Imagine Dragons, Believer. Nire seme asko gustatzen zaio. Imagine Dragons.
Takami, non visitar a Bayonne, Bayona, o a Bayonne, Biarritz, Bayonne. Nongo Sara. Eder Mercedes. La parade tu King. Yes. Hombre, marque el presidente a Ondoloin, ¿eh? Ondo passato su scoletan. Esta droguería que es, ¿eh? Sigue pagando el apoyo para tus niños. Oso responsabilidad. Pero bueno, hombre. Ondoloin, mi escritor Tziagatik. Benetan. Agur. Cuadrilla Juanda. Chao, Cuadrilla. Ok. Harry. Ofe. Marcado. Ofe. Cerda. Ajá, 440. ¿Dónde hago? Aquí non dago, hemen dago. Baina zeia besti nahi duzu. Zeina besti nahi duzu. Bai, baina zeina besti nahi duzu. Arduratsua, mia eskena. Arduratsua. Responsable. Kamisho ondaien baina bai gorrikoa naiz. Bai gorrikoa ez dut ezagutzen. Ez dakit non dagoen. Baiona da? Bai gorrikoa da? Baiona da? Bueno. Guazen. Tú cuéntamelo todo del principio hasta el final. Joven Lehendakari. No te dejes una parte que tenga que adivinar. Horrela? Champaña papi. Asko gustatzen zait zure argaztia, Kami. Oso talentatxua zara. Oops, barkatu. Is it over? Puse el mal en hondo. Barkatu. What is this? Barkatu, Chill Mafiarekin, guazen. Bai, asko gustatzen zait da bestia hau. Ez, iparraldeko Bernakaldian. Oso ondo. Bai. ¿Qué te iba a decir? Que zure collab bat zurekin egin nahi dut, Kami. Pero Instagrametik segitu dizut Gabon. Noski, mila esker. Zure bai. Jarraitu nazazu Markel Instagramen. Kami, j'aimerais bien faire une session de photos avec toi parce que tes photos sont trop fortes. J'aimerais bien que tu me prennes la photo parce que c'est trop fort. Ouais. Shake It Off abeste 6 quandago. Red 1989 Lover edo Reputation. Jaja, dos naibas. Hombre, y that's hombre. Okay. Mi esker Kami, oh yes. Irintzi bat. Guazen.
vous pouvez aimer les photos que tu as prises avec en costume, les gens en costume, c'était trop beau. J'ai adoré. Mais s'il te plaît, oui, envoie-moi un message. Pardon, mon français c'est un peu charra, momentuan. Euskararekin. Jarri jokaz de Ofe, ok? Ondago. Ofe. Okay, now I need a bestia nahi behar dut. Ez dakit. El jokaz. Xokaz. Oh, Kiliki, nire laguna da. Kiliki nire laguna da. Viva España, gora euskal, trikutama, hori da, PPD. Jaraitu nezazu, PPD. Sí, Markel, te sigo en Instagram si quieres, sígueme también tú. Noski. Sean Méndez de Tejamilla Cabellera. Bueno, Lagunak. Ongi etorri, kaixo Scott naiz, Scott Zuniga nire izena da. Scott Zuniga izena dut. Estatu batuarra naiz eta euskara ikasten ari naiz euskaltegian. Nire bigarren ikasturtean nago euskaltegian. Eta bideo asko egiten ditut euskaraz. Dokumentaretara nire euskarako traiektoa. Eta gauero zuzene bat egiten ari naiz euskara ikastera eta mitza praktika bat egitera. Saldi asko ikasten ditut. Gaur besti arduratsua ikasi dut. Barkatu. Ok, bigarrena, eni da, txalo bero bat. Bigarrena, no, ipis manda izan da, eta gure hirugarrena irabazle beti bezala Usen Malen da. Yay! Irintzi bat zuretzat. Where's my irintzi? Hori da. Zuzeneko bat. Zuzeneko bat. Egunero zuzeneko bat egiten ari da. You know how many times I've said that wrong? En directo. Gauero zuzeneko bat egiten ari naiz euskara ikastera. Baina benetan akats asko egiten ditut, baina hiru kahutnik irabazi ditut. Malen. That's a hat trick. Hat-trick Malentzat. Guys. Hat-trick Malentzat. Zer pasatzen ari da? Hombre, ole, Malen. Oso ondo. Hiru txalo bero batek. Txalo hiru batek. Bueno, hiru txalo bat. Hiru txalo. Malen is on top. Malen azteko irabazle izango da ziur. Baina ikusiko dugu. Malenek azteko sariaren paper guziak lortuko ditu. Bai, espero. Baina benetan oso ondo jokatzen ari zara. Bueno, lagunak. Benetan, 15 minutu falta dira. Beste joko nahi badazue, edo musika nahi badazue. Edo biak nahi badazue. Pon una del Fari. Nor da Fari. Bueno, una del Fari. Ez de aquí. You gotta give me more than PPB. Esan talde eta besti emese. User ez dut jolastu hoi. Bai. Joe. Ni, user, Malen, ni.
triviala maestro nice. Menos mal soy su sendaria. Champagne papi miesker partekatzia gatik nire zuzenean. Scott Eider, zer, esan. Esan. Bueno, lotara noa, ni ere bai. Miesker etortzea gatik, Eider, beti bezala. Bai, malen. Gabon eta ongilo egin, pixka bat aktiboa gure txata izan da gauean. Baina lasai, kuadria bat etorri du eta divertixu asko dugu. Baina mila esker etortzeagatik ikusiko gara, bihar euskaltegia noa. Euskaltegiara noa goizean. Eta bai, gutxi izan naiz ordenia gaiu txorro honekin eta kuadrioekin galduta bai. Baina lasai, ni ere bai. Eske, bai, ni ere bai. Baina bueno, ondo loin, mi esker etortzeagatik, Palestina askatuta. Eta mi esker ni jarraitzeagatik, laguntzeagatik euskararekin beti bezala. Musu handia bat, besarkada handia bat, eta ikusiko gara bihar. Bihar arte eta ondo loin. Mi esker etortzeagatik Izaro, Jon Souto, nire ama, hemen Maider PPB, denak guztioi. Mi esker berdin. Bueno, si no es el fray, uno negativo. PPB orain ondo lo egin behar dut, baina bihar benetan gatibu. Ziur. Venga, mi esker etortzeagatik eta eskerik asko. Agur. PB, sí, perdón. Es que ahora me tengo que ir, pero gracias por venir y mañana a la misma hora estaré aquí en directo. Gatibos, seguro que voy a tocar mañana. Porque sí, lo voy a poner aquí en mi lista y lo guardo para mañana. Ven a escuchar mañana, Etasur. Pondremos una canción de Gatibo justo por ti, PBB. Solo me tienes que decir, recuerda que anoche me prometiste que ibas a poner uno de Gatibo y lo pondré seguro. Bueno, inizi bat denoi eta ondo loin. Aduma. Agur, eskerik asko zu, PPB. Agur.